Nola doan. Bale, orain lagunduko saiatuko naiz laguntzen. Vale. Zer ez doakizu? Ba, Ez dizu kargatzen. ez dut aldatu azalaren tonua, ez kamiseta aldatu, ez bizarra jarri. Eskuinera eman behar diozu, aukera ezberdinak jartzeko. A ver, eskuin. Teklatuan, Teklatuan, eskuinera eman da aukerak ez dizkizu kargatzen. orain sexo, ba, hau da nahiko, ez dakit nola esan. Lagatua. Lageatu ere badago. Bai, hasieran pixkat fallatzen du, Neinez bilatzen dendan bat, otokiren bat jartzeko arropa o zerbait. Bai, nire bai arropaen da bilatzen nahi naz. Zen, kalbo nago. Kalbo Ba, zaude, uste dut lortu dela zeo zer. Kalbo baldin zaude ez atera zeatik, Aireportuan zaude, errazkin, aireportuan zaude? Hasierako tokian. Bale, eta ezin duzu aldatu, nahi gabe atera zara aldatzekotik. Hoi da. Ba, eman behar diozu T, Te? eta orain jarri eskuineko barra, haude alt zazpi, eta jarri register, eta eman enterri. Vale, ya está. Ni oraindik bidaltu behar dut sexu aldatu zaidalako automatikoki. Bai? Bai, zuzeneko gauzak. Baina hasieran jarri dut. Eta orain ez dut topatzen sexo jartzen duen tokia. Itxaron, gora. Egon lasai, orduan egintzazu berdina, egin T-erekin txata ireki. Orain egin ez ikusten zure zuzenekoa. Itxaron, sexo... Sexo... 0... Bai, orain bai. Aurpegia. Ados. Bale, zuek zaudete aireportuan, ez? Jo, ni nago justu... Hoi izaten da normalen bai, sexo 0. Esan duzu denda nahi duzuela, ez? Ez que, fijatzen bazate mapan ikono asko daude ezberdinak. Hau zer da, adibidez? Bale, badirudi etxeak erosi daitezkela, Nik uste nun homelessak izango ginela denok, baino... Homeless izan nahi duen. Ba, homeless egon lasaite izango zea, haber ze prezio daukaten. Klar, hoi da bestia. Orduan, gero beste gauza bat, geure artean suponitzen da paperean hitz egin behar dugula. Bai, oain dia proba ekiteko, gio sartuko dira. Da hori zuzeneko munduan jakiteko. Joku barrutik hitz egin behar dugu edo Discordetik. Ba, ez dakit, nik uste egingo dudala bietakoren bat, seguruenik Discorda mututu egingo dut batera gaudenean. Vale. Streamenean ez dadin duplikatu. Claro. A ver, claro, eske ez daukago autorik, nik karneta daukat, igual klabea izango litzateke lortzea ja kotxe bat, erostea, eta horrela mugitu halko gara mapatik. Hemen jende astea golpeatzen bakarrik, osea zer gaitik? Eraso hemen... Ba, eraso egin badizute, berez ezin da, suponitzen da hori anti-roll dela. Ba, nik hasi... Justo dago pertsona bat ni hor astintzen, ezakizu gaitik. Ni nago bilatzen, bizarra. Vale, nik bizikleta bat dakat. Vale, bizikletakin nun zaude? Ba, arropaen da baten bilan, abiruain. Vale, egon, ea topatzen dudan nun egon daiteken edo zein den ikonoa arropa aldatzeko. Eski ni bantxe hortan arriskoan nago, nago kalbo bezala, eta nabil irikan eta naziatzen. Arropa, just irekitzen baduzu mapa. Bai. Fijatzen mazara daukazu ikono bat dela ropa, 13 leku. A ver. Pekin ere egitzen da mapa, ez? Nik neuke enterrekin, hau da, barkatu, eskape. Eskape ematen diozu, ostia, uste, lapurreta ondala hor. Deno, no. Ba, ez du nahi poliziarekin hitzegin, así que ba, noa. Ba, eta nire plana
graziosoa izango da. Ze zuzenekoan bihar jarriko naiz gitarrarekin, kalean eskatzen. Ideia ona da. Buah, ze ona. Bai, eharra. Joango naiz poliziaren gana eta kantatuko diet mucha policía, poca diversión, eta horlako gauzak. Ea zeharra ateratzen den. A ver. Ba, itxaron, uste... Connection interrumper reconnecting to server. Hau pai, hemen dena zuzenekoan, barregarreko izan da. Ze pasa, chavales? Goian nahi ere jartzeit berdina. Goian ezkerreta. Chavales? Bai, connection interrupe baita ere jartzen hau nahi. Ni pertsona izatez bukatu daukat, oso randoma. Bai, nik ere berdin. Bueno, nik hartuz bizikletat eta egan nabil. Osea, Izatez blokeatu zait. bugatu da. Bai, guztioi, Badirudi guztioi bugeatu zaigula. Yo no soy calvo. Nei zuzenean, hain nintzen nire pertsonaia sortzen, eta derrepente hori jarri du, hasi nez klik ematen, eta tipo pantaiatik desagertu inzait. Orduan beti putada bada, baina register eman behar diozu berriz. Berriro hasteko, bugeatzen mazaizu. Eta hori non eman behar da? Hasierako lekuan. Ja, hasierako lekuan... Berriro. Tek ez dit, ezin dut idatza, así que bueno. Ondo doakizu ez neire ez, bugeatu egin da. Agian onena, atera eta berriro sartzea, ez dakit, Bai, ni hortan nahi naz, ateratzen, dekidea kampana. Vale, aterako naiz hemen ere, zuzenekoan nire ikusten. Zer da, disconnect o salir del juego? Escape ematen diozu, juego eta salir del juego aukera ematen dizu. Vale. Uste dut. Escape, partida... Salir de juego da escritoriora juteko, disconnect, serverretik ateratzeko eta gero berriz. Partida, orduan... Ni 5M-etik atea nahiz. Salir juego o disconnect? Disconnect. Vale, disconnect. Bai, justo entxe ikustea 4 pertsona zaudela. Oain jo 32... Ikusten zaudeten guzteo, ikus dezakezuen hemen gauza gertatzen direnak zuzen hogela, beraz, ba, bueno. Vale. Hombre, zerbitzari hauek ez dira oso fideagarriak izaten askotan. Esan nahi dut, 200 pertsona baldin badauzkatzu, eske batzutan normala da. Orduan ez izango litzateke buen klima, dagoena urdinez eta zuriz. Bai. Vale, sartuko naiz berriro. Espero dut pertsona ja gordeta ganditzea. Bere garaian jokatzen nuenean, zerbitzaria, ez dakit, hilabete terdi egon nintzen, eta batean zerbitzaria itxi egin zuten. Vale. Eta, klaro, berriz dena hasieratik egin bartzen, eta, ja, utzi egin nun. Hemen beste jokalariekin hitzaiteko behaien Discorden sartu behar da. Ez, jokutik doa, zuzenean. Chat de proximidad, acá, ez? Bai. Suponitzen da, 2-3 metrora baldin mazaude, hitz egin dezakezula behakin. Ya está. Konektatuko naiz. Autoeskola nago. A ver. Kotxeko karneta ateratzen nahi naz. Ba, sorte hon. Gogoratu ez joatea azkarregi, Nik Bai, fagoinako egin dituen. Eta Radarrak fijatu daude. gasolinan. Jokuak esaten dizu zenbatea joan behar duzun tramo bakoitzean. A ver. Claro, jetakin konparatzen zaila. Vale. Konektatzen nabil berriro, ea zer topatzen den. Esai da zue Andromeda eta bar zuzenekoa ondo doa, kendu barko dut nire bizar zoragarria hau ez desazuen eta bar. Nire mugikorrean ez doa ondo, baina izan daiteke internet txarra daukadalako. Nik ere kita daukat bigarren pantailan eta lasto txapel ikusten da ongi, Vale, nire handoa bat lageatuta. Nik nire ordenagaian hori pixkat lageatuta ikustea, baina jokoan gaitik izango da. Bueno. Gaina izan behar dut direkita Steam, GTA bosta daukat Epic Gamesetik eta gehi OBS, gehi 5M eta dena delako hau. Eta orduan agian gauza gehiago ditu. Bai, ramak ez dizula emango. Bai, baina bueno. Froga moduan denez, ba bueno, barre batzuk egiteko intzatu balio du. Hasieran kontuan izan baita, pixkat desesperantea dela, jokua. Oinez egin behar duzu asko, eta hola, agian, ea kotxe bat eroste dudan,
nire Seat Leon maitea aurkitzen dudan. Kotxe komunitario bat erosten nau. Baina, zeizen jarriko diogu Seat Leon horri. Osea, kotxeak izan bat behar du. Zaldi izen bat jarri beharko diogu, zalditeria... Zaldiko maldiko? Oia. Zaldi izen bat. Zaliak zeitzen dute. Ja. Ez dakit nola egin dezakedan, hau, roleatu beharra daukadala uste dut, hemen jende A ver, asko dago. Andromedak esaten du Seat Leon bada, Simba eta edo zalditeri harina. Zatan txiki ni audio eta gauza horien guzti movida horiek ez dakit ez da nola jartzen diren. Beraz, nire zuzenekoan horrelakoa jartzea txarto. Hoi da, Satan txiki, hoi nerian bakarrik momentuz. Iritsiko da bestetara. Baina ez dakit ez da nola jartzen diren. Komandena. Vale. Downloading connect, ala, dena bera. Bos ondo. Dena berri instalatxa berriro. Baina, bueno. Lehia suposatzen sartzen nahi zaitela. Perdona. Yo no quiero problemas, No quiero problemas. Rolona. Zer egin duzu, motel? Ba, bultzaka zait tipo bat. Hola. Oh! Ua, ja, autoak ikusten ari naiz, bai. Gama baja. Gama baja, claro. Gama alta zinagu. $50.000 dauzago hasieratik, así que ez daukago asko. Bueno, berrogeita marrandi esaten den moduan estatu batuetan. 50 de grandes. Ni aurrekoan egon moderatzaile batekin laguntza eskatu niolako eta diru amantzian 500.000 diot. Joder. Bai, 500.000 eta 50. Orduan kontaktuak mugitzen hasiko gara. 550.000 euro. Orduan autoa ikirauzi beharko dek, ez? Bai. Lamborghini. Eta autobus bat, ardo beltzaren omenez. Hoi da, autobus bat. Momentu bat, haintxe etorriko naiz. Bai, hona bat. Ea, sartxa lortzen dudan, dago kargan oraindik, baina bueno. Ojo, regalos, kotxe bienvenida izena daukan bat dago hemen. Eta gero dago beste kotxe bat izena daukana recoge calvos. Eskerrak buruz eila ez garen oraindik. Bueno, behin ja... reales, hau nahi nun. Reales arena. Seat Leon bat ez baldima da, Volkswagen Golf bat izango da, bale? Nahi duzu. Bai, Golfa. Batzai. Eta gasolina gabegatzen baldin mana, zin berdut. Bultzatu. Hori arazo larri bat da. Zea, azterketa egiten? Bai, autopistan hau. Da gasolina gutxi daukazu? Bai. Iritsiko zehala uste duzu, edo ez? Uste dutena da, ja motorrak ez dula egiten. Niri berdina pasatu zitzaidan. Idatzi zu txatean, ez dakit, help komandoa edo Bai. ez dakit adminarekin hitz egiteko komandoa, eta esaiozu zer gertatu zaizun. Eta emango ditu zerbait. Vale. Niri, hostia, hemen tiroka idea, tu. Ua, eskerrak barruan, ahon. Help erabili behar dut? Ez dakit, adminekin... Report. Report, igual. Bueno. Oraingoz nire lehenengo 15 minutuak karga pantailan eta pertsonaia sortzen. Primerakoa. Pasatzen da. Ibiza bat badao, Oh. Tipo batek, bi tipo indizki eta martxa indik. Konzesiona joan. Ara. Vale, kargatzen doa. Ea segertatzen den orain. Atera zaizu ezu eira? Play. Bai, bota hina. Zertaretik bota Ha ocurrido un Neire bai. Uste danok bota gai. disconnected by server, oso ondo. Ba, ez dakit, igual, Joder, nahi favoriat da nahi nago. Ni berriro Faim hemen berriz ere. Hoi da. Bai, nire bai. Ikusten baldin badugu zerbitzari hau ez doala bat ere ondo, igual beste bat aukeratu beharko. Eta probatzen baldin badugu, bata nik esan Bat dutena, jartzen hiru duena? alde diferente. Lehenengoan sartu ordez bigarrenan sartuta, Bigarren ondo. aurrekoan, Baina,
baina ez dira pertsonaiak gordeko, berriz egin beharko dugu. Bai, gordetzen dira, Bai? Esan dut, buen kliman bertan, Bai, ulertzen zut, bai, lehenengo numeroan izan beharren bigarrenean Bale, galdera bat, zuzenekoan bada, hemen topatzeko serbidoreak non arraio. A ber, goian dakazu... Daukat, faien me eta Patreon. Bai, maiozu jugar. Vale, jugar. Nahiko geldo hau. Iratxo dortokaren dortoka baina asko ere geldo. Vale, ez da jugar. Ez que bestela... Agertzen zait lehenengo zenbakia eta buen klima 0, 60. Zaiatu sartzen, neri orain badoa. Ez que hori lehenengoa, karo, bai, minio, denak saiatuko dira sartzen. Kontua da, nahi administratzaileak esan zian, diru eman zianak, esan zian bigarrenengoan sartzeko. Bai, jende gutxi dago eta hobeto. Gutxi dagoelako, bai. Niri blokeatu zait. Alde batetik ulertzen dut, baina, klaro, beste aldetik Itxaron. jokoaren ederrena da jende askorekin izatea interakzio hori, ez? Baina, bueno... Bai, minio, baze biltzen, osasen dut, lehenengoa egiten da, zituan lertu, minio, bigarrenako etxe bertan, 123 jokalari ditu. Aurkitu dut movida guzti honen gauza. Bai, nin lehenengora sartu naiz, baina bigarrengora sartuko gara orduan? Nola zen izena, bilatzeko zuzenean. Bai, hor... Jastu itzuli naiz. Buen klima. Jartzen dizu, search or enter an IP address. Hor jarri buen klima, dena jarraian. Buen klima. Bilatzen dago. Vale, buen klima. Bian orduan? Bai. Vale, bira. Karo, eski, karo, retardoak indi joan. Ni gai dizut ikusten estremina, baina, karo. Bai, eta hor dituzu 3 azaltzen zaizkizu, ezta? Bai, itxango da pur bat agertu arte streamean bigarrena. Vale, eta hori da, ikusten zu ordenean daude, 1, 2 eta 3. Bai. Bigarrena ditu 123 jokalari, eta lehenengoa da 160 dijoana. Orain 128. Vale, pues oso ondo. Orduan eman, bigarrenan konektatuko gea. Vale. A ber, zemos dijoan. Deskargatu behar da, bueno, dituen movida guztiak. Bai, bueno, itxengo dugu, nik uste merezi dula. Ni ere, bai. Nei uste erdi blokeatu intzaitela, ez da git 5en berea da, neo. Por cierto, sortxidetan egingo dut minutu bateko geldi unea, beraz, bueno. Jakin dezazuen, eta, bueno, barraba eskeriak egiten nahin badituzue, nirekin ez kontatu. Hemen berez hori, barrabaskeria gutxi hasieran. Ze ikusten baldima zaituzte roletik kanpo gauzak egiten, normalean bidaldi egiten. Karga pantalla berriro. Titulen ikusten duzuen moduan, hemen jarri dugu Raronora Zoro baina galduago eta notificación de emisión en directo baina hau zer demontre da, galdera moduan. Uste dut lehenengo zuzeneko honetarako perfektua dela. Eta ze, suspekain hori Minecraftena nola da basikoa, nezazikoa? Ba, bitu. Guain, lasitxapelen estreminan, premizian, esaten dut. Asunto da, bueno, ja makina martxan dago, Minecraft beare martxan dago, jarri beharreko plugin guztiak, baina betire plugina jarriko ditugu justuak. Esperientzia izateko vanilla garbia, oza, Minecraft garbia. Mapa bakar bat, librea, limitazio gabe, parzelak eta deuse gabe. Denak poslego dugu dena kooperatiboki dena ibili. Orduan, pues bueno, nik dakaten, karo, esaten zaten gamiron txikoak, pues, prinsipioz, arriskoa ikusten dutela hor. Baina nik boto de konfianza esaten dena erderaz. Eta ber nola joten den. Eta asuntua erregistratzeko, gamiron txean goporrian bertan, erregistratu zaitezke. Hori zen ematen zu, eta ja zerritzari da sartzeko aukera izango zu, bino ikustea bakarrikan. Gero,
erabiltzaile horiekin harremanetan jarriko nitzakeni eta horiei eman ja jolasten hasteko baimena. Osea, filtro bat pasako dugu, hori da, azkenean, pixkat, helburuakin gu adibidez, nik nola bakiten zuek ja interesa eduki dezkezkeo, ja ze nondik antiratzen dugun, gauza guaiak eta respetuzko egiten bali matxoko denak barrola sartzen dira. Hori da, filtro bat ez izatea web horreko filtroa, baizik, ja filtro personal bat pasako dugu, ez etortzeko bot ruso bat eta TNT-ak ulertzeko. Eta, bueno, bai. Speedrunak egin daitezke? Karo, hor bertan ez, helburu izango da, speedruna egiteko gero bakoitzak beria ninberko du, normalia emanak egiten dugu. Speedrunan, karo, guk nibakaten pentsatua da, behin sartzen zeanean zerritzarira, azalpenak emango ditu nire zuzenekoan, ingo duguna da limitazio batzuk jarri, adibidez, lehenbiziko gauza, bakoitza bere rekursoak bilatu, gero etxe bat entzako toki bat aukeratu, banaka edo taldeka izan daiteke, eta limitazio izango da koordenatutan 2000-2000 bitarte ez pasatzea. Gu gertu egoteko eta gero rekursoak eta mapa aldetikan teknikoki ez pixatzeko pila bat eta ez juteko urrutira. Eta Minecraftak speedruna dauka, benetan? Bai. Jokoaren funtsa edo hori, ez da nahi duzu mobidak egin? Dragoi bat hiltzea da speedruna? Bai, dragoi heltzen zunean joko pasatzen, zu kredituak azaltzen zuzkizu. Ni pentsatzen nuen zela joko bat, Sims moduan egiten duzulaz nahi duzu niria eta listo. Bai, bino badauka... Baina helbururik gabe, en plan, ez dakit Animal Crossing moduan. Ja, badauka helburu konkretua, normailan ez da izaten helburu nagusia hoi, bino bai daukala aukera. Eta gauza hori egiteko, nederrea lehenbiziko aldiz joateko eta dragoia hiltzea joateko momentuz blokeatua dago dena. Ingo duguna da, eventu batzuk sortu eta denak batea konektatuko gara egiteko. Kedada batzuk eta ez da gizia honetan ez da izorrutan, ingo duguna da, nederrea jongo da lehenbiziko aldiz eta gauza horiek. Ez da, gitzea iruditzen zeziten. Ark berdina da? Zentzu horretan? Nola? Ark, ia daukan helburu berdina edo den Ark egiteko zure basea eta, bueno. Bai, hoi da, basea, rekursoa lortu, basea egin, nik granja automatikoak eta redstoneak egin da zirkituak egiten ditut normalean, eta segurazki ni dedikatuko naz zona komunitarioan granja horiek sortzea rekursoak eukitzeko, ez da, granja lortuko iron, burdina lortzeko ilimitatua eta... Burdin graja nik nire etxean egingo duan lehenengo gauza, Reader bat, hori da. Zer da Readerra? Aldeanoena, ez? Bai, aldeanoak sortzeko eta gero aldeano horiek emango ditugu gure kartzela partikularrera. Bale. Ditugu guretzat liburuak eta barro. Minecraften sartzen banaiz norbait izan barko da nire irakaslea. Ni mota horietan naiz desastre zurrengoa. Minecraft berez erroxa da. Ez dauka zailtasunik, bakarrik igual agi hasieran gitarrak eta pixkat ikurra jatzen. Gitar barkatu, ateratzen nahi naz, azterketa egiten nahi naz berriz, eta gasolina gutxi dakakotxiak. Bale, joan zaitez gasolinera batea eta bazpare aputzazu gasolina zea bat. Mapai eta gasolinera azalduko zaizu. Ni hori kargatzen nago. Bai, ni blokatu inzait. Kargatzen, jarrit connection interrupted. Nirea kargatzen dago, ez interrupten ez ezer. Eta horrela ia 22 minutu. Bueno, behintzat informazio berria izan dugu zuzenean edo bestela zuzeneko abukatu ostean berrik ikusi nahi baduzu,
dirudi hau gehiago podcast bat, roleplay. bueno. Ez dugu deskartatuko iztare, osea, pues podcast bat indar baldin badugu, egingo dugu. Ara zure gabe. Gauza bat ekain. Bai. Zerbitzari Minecraftekoa, behin mundua, imaginatu mundua, ja dago esploratuagoa, eta mineralak aldian gehienak atera dira. Claro. Beste mundua egingo zute, aktualizatu egingo zute base horiekin. Etxak horiek mantenduta beste guztia aldatuta. Ez genuke, ikusiko dugu egiten dugun. Nik uste Minecrafteko mundu oso bat benetan esploratzea, hori kriston zorakeria zana. Bai. Probatzen ez hautezu 2B2T errazkin. Ez. Hori da Minecrafteko zerbitzari anarkikoik zaharrena eta 2010-etik ez dute aktualizatu, lan dena dago 10 urte hauetan jasan duen hori. Eta adibidez NDR-ean autopistak daude munduaren amaierara arte, baina nola hain handia den Minecrafteko mundu generazioa oraindik 10 urte beranduago txuk berriak sortu dituzu. Así que ez dut uste arazoik eukiko deunik alde hortatik, Vale. Ostra. Vale, gasolina botatzen egin naz. Alare, roleplay asko, baina... Zera, ez zaite oso reala iruditzen azterketa egiten izan bitartean, azterketa praktiko egiten izan bitartean zeitea, gasolina bota berri izatea. Nahi ez dakit zer gertatzen zaion honi, baina blokatu inzait. Ezin dut ez da 5M itxi. Nik zein dut, administrador de tareas etik kendu behar izan dut. Hortxe nago, baina ala ere ez dijoa. Ai... Audioak kendu dut momentu bat mikrofonoa. Hau pani. Vale, jokatu. Esan nengoena zuretzat gitar, saiatu nahi zela etea bostean lapurtzen jet bat eta aire hartu aurretik txikitu naute. Sin de la usar para hablar. A ver. Konektatu. Berriro zehatzen nago hemen barruan sartzea. Ikusten duzen moduan barazo teknikoak daude. Ai. Zu dejo paso lotela. Hala, beste hau da. Zupu gitarra arazorik daukazu zuzeneko egiteko garaian edo? Biharkoari begiratzen edut. Barkatu, arazorik zerrekin? Zuzeneko egitekoarekin. Ose, esan nahi dut, agian ni bihar parte hartu egin dezaket, baina ez zuzeneko batekin. Pues da barazo. Baita ere, ongi. Osa, guain gauden bezala go. Ikusten nagoenaren arabera, zuzenekoak ez du funtzionatzen. Zuzenean bat egonda... Hoi da. Bai, berez... Azkenean geure artean... Hoi da. Ez nisa denon batez ere, osa, berez publikarren txanda da, bino, ni nahi nun probatu,
streamingen grupo edo streaming grupal hori. Hori izango litzateke bakoitzak bere kanaletik, ez? Bai, bakoitza bere Bai. kanaletik baina modu batea vinkulatuta gure kanalak, Eta hor gero, Itxaron, badirudi ikusleak kargatzen nola hasi dihoaz, dela. En plan, ikusleak denenak guztiketza... jo, ez dakit. Azkenean, Ja. elkarri ikusleak entzeare pixkat eskas izango zen igual. Ez. Ja. Baina ondo gelditu lehik, hori hala da, nik uste oso ondo geldituko hala. Egon, ze gertatu Hiri bat ikusten dut behintzat. da hemen? Flipatzen egin naiz. Ez dut ez ulertzen. Ez dakit hackerren bat edo moderren bat sartu den, zerbitzarira, baina garaje principalean gauza xelebrea gaia. Bale, badirudi jaz hartzen aizera sartzen, pizkanaka. Bueno, autoa erosten saiatzera noa, bai? Vale. Vale. Zuek non Karnetarena non egin behar Mania da? Joa, egin behar dut berriro pertsonaiarena. azterketa erdian. Ai, berriro Autopista astera. nago. Eta Lasto Txapel, zuk lortu duzu zerbait? Bai, pertsonaia behintzat orain sortu desakatu berriro. Zer baino gehiago behintzat bada. Ez? A ver, denbora eskorik ere ez dut galdu nahi. Lasto Zer? Txapel? Entzuten zait? A ver, Ez dago? Eta errazkin hor zaude? ni banago, baina gen ez noizu entzuten. Bueno, nik kontzezi gertatu daiteke, Vale. bankutik dirua atera eta efektiboan ordaindu behar dela kontzesionarioan. Orduan, gaizkileak kontzesionariotik gertu egon nahi dituk eta lapurtu laute. Bere suponitzen da lapurreta baten rola, bueno, ez dakit zer zuk nahi duzun bezala roleatu dezakezu azkenean, ez? Txon, hemen Baina, si jendea- puedes dut, esan abisatu behar duzule egin nahi duzula zehozer, ez? Ez izateko Buenos días, hemen caballeros. el puto amo. A ver. Orain bai, orain... Vale, hor. Haupa, Borrazkien. Vale. Zergaitik jartzen debes usar mirte? Ue? Vale, behin pertsoneia sortuta Norbait nola bai. joan behar naiz. Edo nola kentzen da menu hori. Pertsonaia sortua daukadalako. Ez dut ulertzen, osea, pertsonaia sortua daukat, baina ezin dut... Connection interrumpen, return to server soon, oso ondo. Ba, arazoak. Ea zeo zer... No, betzen denau, Bai. bestela moztuko duzu zenekoa. Ja, bai. de server. Bestela moztuko duzu zenekoa, eta, bueno... ez dut auki behar duzu. Ez que zuzeneko bat horrela egoteko txarto, baina, bueno, bitartean musika ez denez entzuten, Ez dakit, egazen zenbat, zeatik ez dakit. edan nahi mezten Bai. zukitzen. Igual, hirugarrengoan sartu behar dugu, oze? Hirugarrengo 80 zeuden. Igual, Ez da asko, hau baino hobeto da. Ba, bueno, saiatuko nahi zure behintzat, eta bestela moztuko du zuzenekoa. Ez que, borralako zuzenekoa... Eta nola sartzen dut Steam kontu hemen? Uste ez daukezula sartu herrik. Steam izen behar da irekiten Zuzenean, zut bakarrik. Uste egin ez dakezula. Ez que, momentu honetan, bigarrengoan 180 eta piko Vale. daude. bai.
Ba, sartuko naiz Bai, bestean. bai. Vale. Ni hirugarrengoan. A ver, Ze auto puta bat erostea nahi dut eta handik Bai. izan. Nik Connect. arropa aldatzen dau. Saiatuko naiz berriro ere zuzenean ja hirugarrenean sartzen, ea hirugarrenean ona den, esaten den moduan. A la tercera va la caballería. Gogorra. Ba, hirugarrena. Laro geita zei. Baina sortu behar du berrio pertsona ja. Bain bukatzen dudanean pertsonaia editatzen. Ze teklari eman behar zaio, ba, roleplaya benetan hasteko. Esto, bai. Bai, osea, irekitaet. Ni hirugarrenean sartzen nabil. Kenduko du kama badespada. Bai, hoi da rara. Kanpora. Lehen utzita bain ez. Dakitaren gelditu zei da purro blokeatu. Vale, badirudi lehena eta bigarrena erori indila biak. Vale. Bueno, mundu guztia. Hori ere egia da. Waiting for game to shut down. Hori agertzen da. Irtengo naiz berriro. Arazo bat sortu Discordetik zaidalako. vinkulatu behar da, hola? Nola? Ah, Egin behar dela zer nondik? Discordetik egin es behar que ni dela zer? vinkulatu agat uste dut. Osa, ni Discorden sartua nago. Bana nire sartzea. Oso ondo. Arropa den da gertuena. Ez hori ez. Itxiko dut. Zer egin behar da Discorden? Edo nola egiten da hori? Gero, bialiko dizut klipa gero nahi bat. Vale. Vale. Zeratuko naiz berriro konektatzen hirugarrenean. Mate gukete gutxi. Vale. Ia oraingoan lortzen dugun zeo zer. Zer zan duzu lasto txapel? Saiatzen alagoela berriro sartzen. Hirugarrenean. Ba, nahi duzuna. Ni lehenengoa nahi nahi zuen sartzea, baina bueno. Vale. Baitxiko du deseko naiz lehenengoan. Bueno, usten baldin banaute. A ver. Itxi beharko dut sobrekargo delako ez dakit non jartzen dit. Eta ordon, esan dezu suspekain
Hau gainea do apur bat kaotiko. Gertatzen Zer hemen. pugitar? ¿Qué pasa aquí? ¿Esto qué es la Non cola? sartu zeta lehenengoan? Ni moztuko du zuzeneko, bale? Kontuan izan... Jo, nik seitzet. Ni hirugarren Osa, goan. hasieran uste nuen ja utziko ziala, eta bat-batean berriro ez dituzten Steam. Niri blokeatu Eskizien zait 5M guztia. Zait ez da nola konpon. Ea, bai, hirugarrengoan. Baina eske baina Orain hirugarrena hirugarrengoan petauta. 157 daude, bigarrengoan sartu behar dugu. Ni oraindik ezin naiz atere Hau da, hirugarren nengotik, zorakeria. gelditu zaitor, konektando al servidor. Gara egia da gaur igandea izan da eta, bueno, jendea bakizue. Ah, bueno. Suposatzen dut bihar robeto gongo dela. Claro, Nico. gu ez dela. Eske ezakit ez da zer estatzen non. Orain nator, 2 minutu bat. Ba, jarri zazu. Ez zaizu ondo entzun berriro Last Chapel. Ez, nik ez dioten entzun. Orain bai. Mozu ez Bai. da zaio, ez dakit. Agarri txikoet, Ja, eta berriz errazkin. irekiko eta ea guain. Buah, mozten juten zaio, Bai, Lasto txapeli. Last Chapel ez dizu ondo entzuten, Ez dakit nik ze. Zenbagarren sartu zate? Bi? Bai, saiatu bigarrengoan igual. Ez, Ni ziru orain- ez. Bueno, Orain no. guain itxita irekin dut hau, agarroin bai joan. Eta hain bai konektando. Bale, igual ere izan daiteke azkarregi ireki detelako, eta ez dio uste ordena gehi denbora eman ez da Steam irekitzeko lehenengo aldiz. Baliteke, ze celebrea zen lehen egin da oinez egitea, egia esan. Bai, hoi da gehien flipatu nahuena. Banago buelten eta hau berdin jarraitzen du. Ustut moztuko dela zuzenekoa, 42 minutu Lasto konektatu txapel. ezinik. Zuzenek horrek medio egoko izu, Bai, eserezaren media. Ez dituzten ateratzen sartzeko beste servidore batean. Ea zine Kalitaz, izan. joder, barko zenuke nik uste. Ze batzutan bugeatzen da. Eta gainera ezin dut itxi... Iru zerbitzari bai, batuta M-arena. daude. Osa, batan iten ez una bestan gordetu Bai. zaizu. A ver. Bosteme... Baina, bai. Ah, vale, vale. Non zaudete Ni bakoitza. hasierako bideoan. Ni moto bat hartu dut, lapurtut. Eta... Montxortan kasko. Egon, itxaron, motokoa, Ni berriro ez sartzen dakit, eta nago. baina- emeretzi zenbaki aiz. A ver. Jokatzera, zeinetan zaudete? Bat bi edo hirugarrenean. Kaixo, ez aiz izan. Venga, adiós. Venga, Agur. Bat hiru edo bian, zeinetan zaudete? venga, estamos. No, Zer esan dizu, ba? No te preocupes. Venga, adiós. Alaren izea, no zea, oza, ropa aldatu. Pubgitar zeinetan Ya zaudete? está, tipo batekin izketan hasi. Bai, ongi. Bigarrengoan natxio. Ba, Sozializazio. bigarrenean sartzen zeiatu Ez que naiz. pentsau, zeat errazkin iguala, zesandik moto bat Konektatu. laportu dula eta Ez, justu... ni bainikan nahi naiz betetzen formularioak. Formularioak?
Bale, da motoan hasi hitzan ekain. Bai, Bale. Fondo hoi ez da zer ez beti jarri ere- behar, ez? O... Ni jarri nian, es un músico frustrado que viene a tocar a las calles para conseguir dinero. Plan, sin más. Jarri lehiken nabaldimak, ni zertzak pa. Nahi. ya está, sortu. Bueno, ni karga pantalla nago berriro. Vale, hola. Joder, Toinican. Ya tienes 3 personajes. bai, errazkin biderdina pasatzute. Eta ezinet pertsonaien artean aldatu. Bai, pertsona artean bai. Eta hori nola itea? Zera, T Bai, eman barra- txarten idazteko eta barra char select edo select char edo Bai, char select. eta bat dio hiru gero jarraian. Bigarren esan nuke dala ona. File to update identity. Bueno, Txartxele. momentu hontan soinean daramatzat 59.000 $. Zas. Espero dut lapurrik ez izatea. Agian Google apurtu barko zaitugu zu. Eta azten gara ja sekuestro egin. A ver. Bidean, mesedez. Oraindik ez duzu lortu pertsonaia errazkin? Bale, eske denei jarri diet izen berdina, bale. Oso ondo. Errazkin bat, errazkin bi, Zu lasto errazkin txap- hiru. A ver, ni Bueno, iria pizkat- ikusten dut. Awaiting scripts. Gero jendeak esaten dituen gauza batzuk, uste dut, pentsatu barko luketela. A ver. Irira sartzen nago. Karratu samarra dago. Zu zer lasto txapel esan duzu? Sartzen nagoela, agean agertuko da berriro burusoil bat. Ez dago, ez? Mugatuta. Zaila. Jo, ez dakit ze gertatzen zaizun lasto txapel, baino moztu egiten zaizu. Zu guri ondo entzutei duzu? Ni guai. A ver. Sortu behar dut berriro pertsonaia. Zakit. Esaten den moduan, tokate las pelotas. A ver. Pertsonaia sortu eta gero, zein teklari eman behar diot? Behintzat jagitek hori. Zuek ez diozu entzut. Ez da, ez? Bale, orduan bere arazoa da zuen. Eta ezin dut Itxaron. Kamiset... Jendeazten da hemen golpeak ematen nahi du pertsonaia durako. edukita ezin dut zer gehiago. ¿Cómo? Perdona? ¿Cómo? Buah, yo... estoy mirando coches. Bueno, dale, Ahora dale. hablamos. Ondo. A ver. Alquilar una bicicleta. Hombre, ya detela una BMX. Bai, onenadek zuzenean karneta nunda? ateratzea joatea, bale? Ze Nunda bakoitzak, korneta tateko. mapan orain izango jat. Kotxetik atera nauk. Kotxa taxia, osea, taxia bezala dana. Bai, Aeroportuan. hori de kontzesionarioa. Eta nunda oba... Estoa. eske justu hori mapa ezin dut begiratu, ze kotxea begiratzen nahi naiz. Baina, venga, begiratuko dizut momentu baten. A ver. Ni pertsonaekin oraindik hor jota fuego. Eskerrik asko. Ez ba, justu ezin dut, ze jende asko da eta enaiz fiatzen, bildurra daukat. Baina zentro aldea jun behar dezu. Ikustezu
mapan garaje urdin batzuk? Bai, Ba, garaje urdin horiek dira, hori, garajes komunitarios, eta bat dao nahiko erdian. Eta hortik gertu dao, así que jun zentrora. A ver. Aberazkumen etxea duen lekura, jun. Vale. Benetan, Volkswagen Passat bat zioki. No, ni hemen bizikletan noa. Ezin da, azeleratzeko bakarrik sin más aurraka, ez? Bai. Hau Ba. bai 87. A ver, pertsonaia sortu eta gero zein teklari eman behar Eta zelo jartzietela -$1 eta gero eskubiago 50.000? 50.000 hori dek bankoan daukakena, eta hori besteadek eskudirua da, menos Vale. 200 daukak bizikletagatik. Vale, uste dut lortu dudala. Yo no soy calvo. Vale, hemendik nondik Atropellatu irtetzen da. naute? A ver, ez dut ulertzen. Are? Vale, uste dut nahi nuen autoa ezin dudala erosi. Jo, ba, nien bilatzen maoizko galtza euskaldun batzuk, baina... Vale, ni Egin duzu nabil... pertsonaia ja? Bai, nabil botea ikutzen bai. ez dakit egiten dagoen. Lasto txapeli. Bai, bai. Vale, orain. Baina ez dakit nondik irten behar den hemendik. Ba, joan aurrera. Uke? Iep Andromeda. Ai. Zeo zer hortu du... Ia ordu baten ostean. Joan aurrera esaten duzu, a ver. Aurrera nola. Errazkin, ire mezua ikusi diat ontxe, alguien me lleva A ver. a lo del carnea. Ikusiet, tipo batek kotxean sartu naiz, atropellatu... A ver. Nor irtetzen da hemendik. Begira, ate bat. Puntu berde hori zer da gertzen dena bankutik atea eta gero. Eta atere zait telefono bat. Ez dakit zer gaitik. Ah, bale, kendu zait. Ez zaitu hil, Zer, bozina joitarena? konzentratuta nabil Sustrakai personalia. duzu, Zer dago. Txapela atena bilatzen nire ez da horren da. Kanpora. Esan duzue, puntu urdina, dateatzeko karneta. Ai, harrapatu da azkenean. Joder, Vale, eukitzen, ez? vale. Desente bat eroste edan da jutuko naiz zure gana. Vale. Hemen dago kotxe bienvenida, ez dakit gratis izango den, edo ze kotxe izango den. Ah, nire daude lapurtzen. Benetan hau, emango diatela... Ez dut uste hau, emango diatenik. Oi ba. Vale, badaukat autoa. Ba, nire daude lapurtzen eta ez dakit egin behar dudan. Noa, joder. Polizia Aireportuan dator. goiko zatean ikuste dizut. Vale, horron no etortze zaizu. Itxaron, aireportua... Aireportua, Beian. A ver, Aire... Bai, mapa. polizia bai, dago, bai, lapurtzen bai, daude bai, niri bai, eta hemen, aireportuan osea... Sar... Ez dut ulertzen. Eran, Vale, justu sarreran. hasieran, Hasierako hasierako lekuan. lekuan. Vale, Bisikleta batekin no. egongo naiz. A ver, Ba, karneta Eta ateratzeko aurpegia, nora joan behar pues, nahi. etortzen dana. Zu lasai zen, ni aurkituko nauzu. Lasto txapel, ze zerbitzaritan zaude? Lehenengoan uste dut. Ez nago ziur, Lasto bai. txapel? Lehenengoan uste dut. Vale, ez dizu entzuten. Bat, Pues, entzuten hau zuen. Hostia, kotxe de bienvenida, kristona, Zuri lapurtzen ari dira? Laportu egoten diaren dela gutxi. Esan ez daukazula dirurik. Ez dakit nori da idazten den hemen, Lasai, baina ni bueno. joango nahi zuen bila aireportura. Zei deportu. Ni joango nahi zuen aireportura, zuen bila, lasai. A ver, Ba, noa. kaotikoa da. A ver. Zer, ez dakit zaitik etorri den lapurtzera. Etorri da lapurtzera eta ni pertsona bat jo egin dut. Baina... Hori, nik ere egin ohi du, baina zer esan dizu berak?
apuntatzen hau pistolarekin. Eta ez nekien ez Berak nolea... zerbait esan dizu? Ez, apuntatu Baina hau zer- pistolarekin. Hemen nola idazten da. Bueno, de todas formas ez daukazu ezer, así que... Ja. A ver, ez dakit non nagoen, ez zer ez. zaude, bale, goiko pixuan zaudete, ez? Bai, goikoan. A ver, dago buen Vale, clima, behan, número no, 18. Vale, bera botatzen nahi, zointxe lasai. A ver, nola idazten demen? Ah, vale. Buen clima, sin más. Baina enter, buen clima edo nola. Intro... Ah, vale, ba oso ondo. Deskarga elektriko bat eman didate. Vale, Hau zuzua? Baina de bai, ni naiz. gratis. Kalboa, iaiz kalboa. Bai. Haupa, Eta- kaixo. Kaixo. A ver, ni galdu naiz. Haupa, bueno, Discordetik ingo jau hau. Ai, Hau nereak, markatu. Atea hortik. Kabroia! A ver, etorri nire bila. Ze zerbitzaritan nago? Ba, Non zaude Lasto Txapel? lehenengoan uste dut, ez nago ziur. Itxaron, honek Nola begiratzen da hori? bi leku bakarrik dauzka, bueno, lasai. Nola begiratzen da hori? Zeinetan nagoen. Ez dut ezer ulertzen. A ver. Ze zenbakitan sartu zea, ze zerbitzaritan? Uste dut izan dela lehenengoa. Txatean norbaitek erantzun dezake horri. Mesedez. Lehenengoa. Uste dut ahetz. Edo esan duzuena zuen, ni vale. aireportuan nago. Irakurtzen duzu txatean jarri dudana? Bai, Lasto Txapel, bai. Lasto txapel jarri dutxatan. Ke pesaus, entrais o ke? Ba, orduan nik uste dut berdinean gaudela. Aireportuan non zaude, a ber. Kanpoan. Justo kanpoan, taxi Enbeiko edo goiko ondoan. zatean. What? Non? Taxi ondoan, baina goiko pixuan edo beheko pixuan? Behean. A ver, zer dago ondoan? Dago polizia estazio bat uste dut Ba. ondoan. Moztik zaitu. Polizi estazio bat. Uste dut, horrelako zeo zer. A ber, hemendik egingo dut buelta bat. Agian zerbitzaritz aldatu beharko duzu. Bueno, ditxen, igual oida. Bai, itxaron. Zure kotxea... Auto bat urbildu zaizu, Lasto Bai, Txapel. 130 jartzen du. Gugea. Bale, basartu zure atxamarrotik, zure ipurtitik, bestela hautziko dizutetan. Saiatu Viaje, zaitez sartzen, A ver, Lasto Txapel. nola sartzen da? Ez dizu usten, ez? F-rekin. Dia, hola arrenkatu. Ba, berez F-rekin atea zaitezu. Baina ni nago mandoarekin. Errazkin. F-arekin. Claro, kontua da... Ez, nik uste dut bi toki bakarri dauzka. Ba, bueno, itxoin. Maia zu F... Eta errazkin olaite goian doa. Ez, nik uste dut ez dela ondo aterako. Saiatu. Zerako buak idu. Esan dizut. Bueno, a ver, vale. Eramango zaituztet biok... Eramango zaituztet biok karneta ateratzeko lekura, vale? Vale, txandaka. Lehenengo zu. Bai, lehenengo bate emango dut eta gero zu. Baina ez didazu esan Ez dago nola handi hitz egiten urruti, den Bi hemen kilometro. txatean. Zein tekla den edo hori. Ah, bueno. Por cierto, nola jartzen da lo de... Ah, hemen sonido. Pulsar para hablar, ez? Nahi duzu par- Konturatu naz, Eta, Barkatu, sin más, Bikain? que jakiteko. Kotxea erostek... Txatean nola ematen zaio idatzi egiteko.
Arropa, bai, bizitza bai, recuperatzen da. Badaude, Escucha, leku ikusten. ezberdinetan. Hemen. Bueno, hemen ikusten duzu pub gitar gidatzen, hemen rally profesional, farolalik ez du eraman aurretik oraindik. Ja, Bug nahikotxo ditu jokoak, Desagertzen da errepidea, gero grisa bihurtzen da ikusten zuen moduan. F. eta dendetan badago. Mierda. Itxango zaitut hemen. Zule itxeiten. Banutera, Hola, N-erekin. Hola? Neri ematen dut ez da ezer agertzen. Hola? Un taxi? Taxi? A ver, Taxi? Taxi? itxango dugu hemen... Sí, claro, biharrekin. Suspekain edo errazkin, bai. ez dakit. Ez dut ezer ulertzen. Ondo entzuten zai, Villanoa errazkin. zuzenekoan behintzat. Diskorren agian ez, baina zuzenekoan. A ver. Guazen toki bat ezagutzera, hori ez. Begira, leio bat, guazen hau harakatzera. Boa, urarena, janarena, ni hemen asko sufrituko dudala uste dut. Ba. A ver. Hori. A ver. Euskaldun itxura daukak. Bai, zertxo bait. Norra eta Discordet, ez da norra eta. Uste nun pertsona bat eta zala. Ni venga, Discordek venga. agian ez doa ondo. Pulsar para hablar, Mayok, errazkin. Se bezala Oin? doble entzuteiat. Bale, claro. Barkatu. Lasai. Egituko dut pixkat hitz egiten, hola pixkat. Bitartean behintzat entzuteko hola. Eta bain ja pulsar para hablar jarriet. Eta Hori da. N da, ez? Bai, N-ekin. Bai, A ver. perfecto. Vale. A ver, N. proba, N edo M. Oain entzute gazu? Jokutik Bai. eta doble. Bai, doble. Eta bain ja ez. Hori da, Bain ja ondo. Vale. oin ondo. A ver. Ez dut ulertzen. Txatean noli dazten da. Jokuko txatean. Terekin. T. Te eman eta, Vale. kartel guztiak jango dituzu. Nahiko ondo atera naiz, Vale. Eta hemen gantxoa. Bueno, bakarrik Lau puntu. alderantziz Ni sartu hemen naizela, gauzak baina nola idazten. herria utxik daon, ia, ba. Bai, guge editar Euskaldun bakarrenetakoak seguraski. Bai, Bueno, hobeto. baina orokorrean, claro, azkenean nola zerbitzarian ez da on NPC-rik, batzuetan hori, Ciudad Fantasma dirudi. Bai. Bueno, hemen dek. A ver. Egon nahi? Ai! Bai. Falta, manilla. Barkatu. Orain kotxe urdina daukazu, Hori, zuta. Bai. Hau giaiz, ez? Ni bai. Hau zuza? Vale. Ai, barkatu! Barkatu. Baina, a ver, guk ez alde unai banda mafioso bat egin. Ezin Egia da. dugu hola hasi, Ezin dugu hola hasi. Ordu. Barkatu, A ver. hola hasiko gara. Zapalduko zaituztet, Bueno, orain bromak aparte, hiltzen bazarete kriston putada da, así que ez hil, vale? Vale. Vale. Ze joan beharko genuke mediku baten bila, eta bueno, kriston movida da. Zeratik jaizten ez demora guztian, ez dut ulertzen. Ai, Mario, siguiente pregunta. Egin gabe, ¿qué está permitido con egin. adelantas otro vehículo? A ver, Eh, o sea,
logikak esaten dizuna. A ber, Lasto Txapel, egin duzu kotxeko teorikoa? Ikusi duzu jausten naizela lurrera denbora guztian? Bai, baina hori da, baina ez diozu teklaren bat imango zenion, ez? Ez dakit. Goazen barrura. Bestela. Horre maio ¿Cuándo zu puedes continuar egintza zuen conduciendo en testa. un semáforo? Da sin Con verdad, esta X verde. edo zer. Nola? Nago puntu hori horretan, buruzoilaren Bai, ondoan, edreiz egin behar da. Eman behar diozu autoaren karneteko teorikoa egiteko. Vale, 150 Bai, bai. euro. Lapurrak. Bai, ordaindu, bai, lapur xamarrak. Joku hontak, egia esan, delinkuentzira bideratzen zaitu, Orduan, berriro, ordaintzeko. Ez, hor ja klikarekin egin dezakezula uste dut. Galera bat, zona Barkatu. residencial zerrekin da. 30 o 50 Test de kilometro. conducción. 30 jarri nion. Ba, pues jarriko ez berdin. Zer zerbitretan zaudete, lehenbizikoan? Autoescuela, bla, bla, bla. Bigarrenean, Bigarrena, Bigarrenean. vale. Pues nila, nabil pixkat, arropa ja prestatu dut eta hirugarrenan nintzen. Ateako nat, test de alkoholemia zenbat da, 0,05. A ver. Bai, uste dut baietz. Vale. Estás conduciendo una carretera que indica... No aumentar, vale. Antes de que hagamos el carril debes señalar tus intenciones. Zu lapurtzera etorri gara, jauna. ¿Cuándo puedes continuar conduciendo en un semáforo? Gustatu zait behatzi garna, en un semáforo donde está verde y quiere pasar un peatón, Cuando ¿qué está harías? verde. Lo atropellarías si le pides perdón. Sin ninguna previa indicación, velocidad media o gaitamar. Alkoholaren eta guzti hori nola da? Ni ez dudaden ez alkoholik edaten ideiarik ez daukat. 0,0 bost uste dut dela. Ba, 0,05. Vale, proba ja indet. Eta oain da test de conducción, ez? Bai, de conducción. Osa, Bai, tamaintxo bai. jumar naiz. Bai, beti egin kaso ze velocidade jartzeizun. Baina, ze hostia pasatzen nahi da hemen. La vía con qué marcha lo haremos. Marcha larga. Ia gainditzen dudan. Ai, hombre. Si el semáforo hori está en verde y que gaindituko pase un peatón, ¿qué harías? Lo atropellas y le pides perdón. Continúas porque el semáforo ya está verde, suposatzen dut. ¿Qué está permitido cuando adelantas a otro vehículo? Sustraer sus pertenencias. Buen trabajo, lo has hecho bien. Berotzen hasi nagoia, Vale, Zo, eta orain egitekote bestea? Gasolina botatzen nahi zoatelako jartzezik presiona para echar gasolina. Eta ematezo bat eta buge hau bezala, jegeiztik berez botatzen mantendu berko zian denbora osun da, ez tek mantenitzen. bai, eski nahi berdina pasan hau, hoi izan pasatzen lehen hori. Salditeria harina, Bai, ez? Andromeda. Salditeria harina. Eta praktikoa egiteko? Praktikoa egiteko berriz sartu, ordaindu eta zorte hon. Ojo, fallo bat bostetik noa. Bai, gertatzen da. Gasolina daukazun begiratu duzu? Bai, Gasolina bastante dauka. gutxi daukat, baina bueno. Neriak bastante dauka. Ba, eske nik uste dut hori alazar izaten dela eta, klaro, kistan puta da gutxikin tokatzen bazaizu. Vale, eta hori nora joan behar naiz? Ba, Vale, puntu jarrai- berdeak daudela. Puntutik puntura. Hori da jarraitu puntu horiek. Eta saiatu respetatzen jartzaizuten limiteak. Bai, zehatzen naiz. Nizta, gero ez dazu nehingo baina, oin Hori da. aprobatzeko. hori Ez da, que oso, no esango du, gasolina gutxi daukat. Ba, arazoa da hori. Jarri report eta esan txatean. Eta jarri, report, sin más. Barra 7, hau da, barra okerra. Barra okerra, Barra report. okerra, report, tengo poca gasolina, estoy haciendo el carné. Tengo poca Eta, gasolina, estoy haciendo el carné. Ayuda, por favor, honi zertzek japa. Ayuda, por favor.
Hau dena zuzenekoan ikusten daude, Ni Bueno. zuzeneko erekita dakatzuria, Hemen ja supongo egun da hogei alko naizela igo. Pertsona bat igo da nire kotxera eta lapurtzen saiatzen dago. Sí, hombre. Ba... Lapurtu naute. Zertan? Nola? Bai. Igual admina izango zen, Hitz egun duzu behakin? Ez dakit nola egiten den. A ber, Eneri emanez edo mikroa irekita. Agian ez dauka, oza, igual nik bezala A ver. zukan itzalita hori. ez dut ezer ulertzen. Ez inventario. Laka, ez dut ezer ulertzen. Zuk behar zute GTA normala. Osa, GTA bost. Bale, orain ez dakiz egin behar dudan. Gelditu da hemen bugatuta moduan. O, katzerik. No entiendo. Usar, dar, peso inventario 0.